Uztailaren seitik ikusgai dago Donostiako Koldo Mitxelenan turismoak izeneko erakusketa. Bidaiaren masifikazioak eragindako gizarte eta hiri aldaketa erakusten du erakusketak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatu du turismo iraunkor eta orekatuaren aldeko apustuaren barnean. Bidaiaren zentzu hasierako zentzu hori berreskuratu beharko genukela alegia kulturak, hizkuntzak, tradizioak, nortasunak eta dastatzea, ezagutzea, hori izan zen lehenengo bidai turistikoak zeuzkaten ezaugarriak. Hori pixkat galdu egin da industrializatu egin delako eta masifikatu egin delako neurri handi batean bidaiaren fenomenoa. Duela mende bat, ez dakit lehenengo goizean sailburuak, turismo sailburuak eman dudatua, ez? Baina nik uste dut, ez dakit, milaka aldiz biderkatu dela gaur egun bidaiatzen duen jendean, ez? Bueno, nik uste dut ondo dagoela, ez da bai da, hausnarketa hori egitea, noruntz goazen eta noruntz ez degun joan nahi. Erakusketaren komisarioa Ramon Esparza da eta Juan Azpitarte, Sergio Belintxon, Gianni Berengo Gardin, Rogelio López Cuenca edota Antoni Muntadasen lanak ikus daitezke besteak beste. Gipuzkoako kultura diputatuaren hitzetan, kulturak eta arteak ekarpen interesgarria egiten baitute turismoari buruz hausnartzeko. Kulturatik eta artetik eztabaida bat, hausnarketa bat egitea, ba ez da otorrela bat ere gaizki, batez ere turismoaren sektoreak ere galderak egin ditzaizkion bere buruari, ez? Nik uste dut jakin behar degula nora joan nahi degun eta nora joan ez degun nahi. Eta zein diren zintzuk izan daitezken bilatu nahi ez ditugun eta aurkitu nahi ez ditugun ereduak. Hemen badaude batzuk, oso gainera oso nabarmen gelditzen da Veneziaren edo Bartzelonaren edo beste hainbat lekuren kasuan guk ez degula eredu hori nahi Gipuzkoarentzat, eta askoz ere eredu jasangarriagoa eta ekilibratuagoa nahi dugula alegia, ez? Gipuzkoarako turismo orekatuaren aldeko apustua egin du Itxasok, barnekaldearen eta kostaldearen artean turismo fluxua egoki banatzeko apustua alegia. Gero eta gehiago iotzen ari da barnekaldeko turismoa, hori guretzat importantea da orekaren bila baldin bagoaz, azkenean destino guztietan kostaldeak eta barnekaldeak beti izaten dute halako diferentzia handi bat, eta gurean ere hori gertatzen da, baina guk nahi duguna da politika antiziklikoak egin, oza, horren aurkako politikak egin alde neurrian orekatu ditzagun flujo horiek. Turismoak erakusketa, irailaren 30ra arte egongo da ikusgai Donostiako Koldo Mitxelena kulturgunean.